baina plazakoa, presentzia publikoa, hori da, utzi nahi duena. Hori batez ere dago lotuta, plazako bertsolaritzarekin, bat-bateko bertsolaritzarekin. Bat-bateko bertsolaritza eta baita bertsolaritzaren zirkuito edo mugida guzti hori entzuten ere, ba, ez, bertsolaritzako mundu horretatik, ba, pixka bat, utzi ez, alden du ez, ba, egin dut, ibili naiz da, 51 urte dara matzen egin horretan. Eta seminarioan, ba, geure, isil eskolak eta hasi ginen ez, ba, iruru, urte, ama zazpi egin hasiko nintzen ni, bertsolaritzan pixka bat, zen eta ikasten da horrela, eta ba, orduan, ba, nahikoa da. Orduan, ba, plazako presentzia publikoa, ba, hori, ba, ustera nua eta ustekotan, ba, erabat, radikal utzi behar duzu, ezin duzu hasi hemen baita, ez, eta horrela. Orduan, hori da, ba, ba, zergatik, ba, 75 urte asko direlako, zenbaki, biribili bat da, handia da, eta plazako ibilerak, ba, ez dira, adina horretan, ba, egitekoak. Alde horretatik, ni konturatzen zen, bertsolaritza zela, tresna hon, ba, jendeak maite zuen, eta nire mezua zabaltzeko, eta gainera, gustatu egiten zitzen, hori guzti hori, ba, hor zegoen. Orduan, kontzientzia handia neuken, ba, apaiz, izanik eta gure borroka sozial eta politiko eta kultural guztian implikatu egiten du, orduan, bertsolaritzan hori guztia sartzea, ba, orduan, beldur handia zegoen, da, ba, horren kontzientzia osoan egon. Bertsolaritza bera aldatzen ari nintzenik apaiz garaian.